Sartzeko euskal musikaren historian ezinbesteko figura izan den abeslariak Monzon Ganuza saria jaso berri du eta horren inguruan hitz egitera dator. Biba Amaia Zubiria. Kaixo, Amaia. Arratsaldeon, Amaia. Xavier. Bai, ongi etorri. Zer moduz ondo? Kaixo, urte askotarako. Ondo, zen. Berriz ere, bai hemen. Bai. Zer moduz, ongi, Amaia. Ongi. Agurtu duzu Arantxa behar bezala? Horrein bai, ez da? Behar bezala ez dakit, baina... Eseri lasai. Gustora bai. Eseri lasai. Bai. Berakala esan du hasieran, laguna, bai, lagun hona, eta lagun berezia, eta, bueno, famatu zaitu. Zer modu zaude, Amaia, saria jaso berritan edo? Nago. Bai. Ba, lainu bat jamezela, baina, bano. Dana ezagun, lagun, adiskide, inguratuta, ez naiz kejatuko bain, ez da. Guain kejatzen mali ba naiz ez den merezi, Ez den merezi, baina ez gustora. Bueno, saria jasota daukazu. Orain ez dizute kenduko. Ez, saria nada, barkatu gutxinekoa. Baina, hainbeste jende inguratua eta batzuk gure kintakuak, ez batzuk gaztiak, bai, gaztiauak, gure gazte xamarrak ea. Humoretsuak eta, en fin, oidana daukagunak. Eta, batzutan esaten, zure garaietan, eta nizai gehatzen nahi, zatekan, ze garaietan esaten nahi diak. Garai berekoa. Hauek esaldian nire garaia. Oida. Bai, ez? Bai, noski. Garaikideak ea. Ni beti zalantza bat burun. Beti, zalantza. Amaia, ostegunean jaso zenuen Monzon Ganuza saria. Zuretzat zer esan nahi du, orain errekonozimendu hau jasotzeak? Ba, nik ez nakin ez da zegoenik ere. Beti bezala. Ni mundutik aspaldi nengoen erretiatua. Ni alde batea eman nintzen eta uste nun ja gorputzak esaten nahi zitzaidala, honeaino alaitu aiz, konformatua di. Eta konformatua ez nengoen, baino mundutik fuera bai. Baino, Euskal utopikoei, ez da? Euskal utopikoei ematen zaien saria. Kuriosoa da, zatik anberaiek etzakiten nahi utopiko askotan deitu diatela. Eta zukala ikusten duzu zure burua? Bai. Zergatik? Eta zer esan nahi du horrek, Amaia? Ez errez eta dana. Zatik, gauza harimak zer esan nahi du. Baixe. Entelekiak dira danak. Jaungoikoa ez esan nahi du. Bueno, ez errez eta dana. Batzuntzat. Eta nik uste hori dela amets bat bazendun bezala sinestu. Ua jarraituko bazendu bezala jarraitu. Eta egiten ariko bazina bezala egin. Eta gehian batzutan emateu, lortu dezula. Eta ala izan zen, sari banaketaren momentu hori ere ala eraman zenuen egiten ariko bazina bezala? Ni beti bizitzen ariko bazina bezala? Bizitza ala eramaten dut, bai. Ez, nerezat, sari bat ez da hain importantia. Gauza hori esan nahi dut, ez dakizein naizela iruditzen zaidalako, ez da pentsatu den. Ez, alderantziz zango nuke. Ni naiz gai sentitzen eozin sari jasotzeko. Baina, empeinatzen bazeate, hartuko dut. Zengo deu ba. Eta hitzaldia ere prestatu behar izaten da? Bueno, nik zerbait esan nahi nun jo baino lehen, baino gero prensa tokatu zitzaidan irakurtzia aste hortan, zan nun igual tontakari bat egitean noa, zatikan. Ni beti kejatzen nintzen, hori bai keja, zerbait saritzen zanean, hor dauden, hortarako prestatzen dian epaiak eta gauzak, bere honetik honen aterako dute, eta bilatu nahiko dute eta arraskatu nahiko dute persona horren oberena. Oain, kriterioetan agian ez gaude danok, ados, zer da oberena, ez? Eta niretzat gutxiena
nik baloratzen duten gutxiena agian hori saritzen dela batzutan. Eta hori egia iruditzen zaitala. Egi bat. Baina, hasi nintzen irakurtzen, da, bale, hasi zian sormena eta sormenarekin, da, hauek nun batxetik haitxo egin diate. Entzuna egin diate, nire kexua haitu dute eta horra idia. Baietz, sormena egeala zehatzen. Saritzen, ez da. Eta, bueno, zeatik ez. Beak esaten mali badute, ni sinistu. Eta hitzaldia edo hitz egokiak bilatzeko ere sormena behar du batek, baditugu zuk esandako hitz horien zati eta irudi batzuk ikusi egingo ditugu, bai? Hoxe da, Amaia Zubiriak ostegunean esan zuena. Besteik ez dugu egin, baina pentsatu, bueltak eman gauzai kiragarri. Halako batian, ni banakin txiki-txikitatik ez nula jangoikoik sinisten. Ezin nun, nahi nun, beti nahi nun, beti jangoikoen bilan ebilen. Egiten nizkion aginduak, monja izango naiz, misioetara jungo naiz, lagunduko dut, ez nun, bakarra bete. Baina beak ez, Ez nun sekulan ikusi izan. Orduan, bere eskutan mazegoen, eakutsiko zian zerbait, ez? Sinismendun nahi bagaitu, sinismendun egin gaitzala. Ez tezu egola pentsatzen? Bai. Orduan, aliaitzen da, azaro lehen da biziko eguna, askotan juten ginen, garbitzeare bai, bialtzen ginuzten umia ginela, eta hoi ez diegun mailanak, aroan lehenian, obesperan igual. Ez, Maia, eta geroztik, jaso alduzu erantzunik? Jangoikoaren erantzunik, esan nahi dut. Aizu, ni jarri nintzen firme. Bai. Nik enion gehiago galdetu. Bere kontu gehatu zan da, bakizu, hainbeste desastre bat munduan konpontzeko eta... Gauza asko izango du egiteko. Baina nik aldet beti etxaiake hor lagunduko, nau, seguro asko eta horraikea. Eta konpondu behar baldin baditu, zeatik ez ditu desegiten hasieratik eta zergaitik sortzen ditu gaitzak eta eta orduan gelditu egin behar izaten batzutan, bai. Ez, baina galdetu, gehiago ez. Gehiago ez. Lehen aritu zara, sariek zer saritzen ote duten, zer ez ote duten saritzen, irakurri ingo ditugu hitzak, bai? Saria jasotzean, Euskal Herriaren historiako ezinbesteko figuratzat eta kulturaren aberasgarritasunaren eragiletzat hartu zintuzten. Ze sentiarazten dizu? Gehitxo salda hoi esatia, ezagutzu ditut batzuk. Eta asko ez ditut ezagutuko baino dizete. Hoi baino bi aldiz gehiago direnak, orduan. Egin beharko ditu sariak. Asko. Ez, kriterioak daude hor, gaur egun zer da saritzen dana, exitoa. Arrakasta ez balima dezu, etzea eserta, diru arrakasta esan nahi du, Zadikan, arrakasta guke eukideu, Euskaldun askok, bai kantariak eta bai poetak eta bai eozeinek, euki ditu arrakasta momentu oso onak, onartuak, publikoak emanak, eta jendeak sinesten du, letzen ditu, aprobetxatzen ditu, eta kantatzen ditu, eta dena, baina ez da arrakasta ez du diruik ematen. Hoi zenbaitentzat eta gaina gehienentzat esango nuke. Baina hoia, uholde hori ezin da gilditu. Hola da takitxo. Eta hoi dago modan, eta hemendik 20 urtea edo, akaso beste zerbait izango da, eta esango dute, bazan momentu batian emakume zahar bat, baina bazetin zezatezun. Igual esaten dute, ez? Nigandik eo beste baten gatik.
Eta orduan arrazoi emango diate, baina alperrik. Orduan alperrik izango da. Alperrik ibiliko zeate orduan. Itzuliko gara, 7:04 den diren honetan, Amaia Zubiriaren elkarrizketarekin. Amaia, 40 urteko ibilbidearen ostean, egin dituzu zure bakarkako lanak, elkarlanak ere egin dituzu. Atzera begiratzen duzunean, gustora zaude egin duzunarekin? Ez dut atzea behiratzen nik. Beti aurrera. Gutxi. Ez dut a ber, norbaitek oroitzapen bat agertzen balimadi, da, derrepente, beste mundu baten sartzen, da, sorpresa bezala eta maitasun seinale bezala, eta hola, ongi. Bestela, remora bat beste. Ez, gustora, entzuten detenian zelanak egin ditugun, kontutan izanik, noski beti, ze txikila den gure herria, ze txikila den, baina ze handia den, zenbat utopia gainditu ditu, eta egin ditun gure herriak, urrutiago jungabe. Baina, besterik gabe, nik behintzat kanpoen nago, ennun jun nahi, baina jun egin beharra izan dudet, eta ez da kexu bat, beti izaten da, ez da kexu bat, oso gustora nago. Baina somatzen dut faltan, zenbait gauza, zenbait hots, zenbait arnaz, zenbait maitasun, zenbait, bai, somatzen dut. Baina ez da inorren kulpa, hola da, bizitza beha da, hola. Eta baina gure herria ez da horretan, ez da besteak baino altsu haua.